Kaixo, guzti garen amailako hiru neska mutil gara. Ni Koldo naiz. Ni Asier naiz eta ni Enara naiz. Eta lurraren adierazpenari buruzko hitzaldi bat egin dugu. Ere, Amerikari buruzko informazioa emango dizuegu. Hemen, Amerikaren herri batzuen banderak ikusten duzu. Eta hemen, Amerikaren kokapena berdez margozurik. Lurraren formagatik, paraleloa. Lurra inguratzen dituen irudizko lerroak dira. Ekuatorekiko paraleloa, Ekuadore da paralelo nagusia. Meridiana, poloak elkartzen dituen irudizko lerroak dira. Eskala, mapetan errealitate tamaina murriztuta adierazten da. Eskala grafikoa eta zenbateko eskala. Planisferio fisikoa. Planisferio fisikoa da lurraren kontinenteen eta ozeanoen hedadura eta kokapena. Kontinenteak dira Asia, Amerika, Europa, Ozeania eta Afrika. Eta ozeanoak dira Ozeano Indikoa, Ozeano Barea, Ozeano Atlantikoa, Ozeano Artikoa eta azkenik Ozeano Antartikoa. Hau planisferio fisikoa da, eta ikusten duzuenez, hau Amerika da, tokatu zaigun kontinentea. Planisferio politikoa. Planisferio politikoa herrialdeen kokapena, hedadura eta mugak adierazten ditu. Munduan, 7.000 milioi pertsona baino gehiago bizi dira. Eta herrialde asko daude. Eta hainbat lekutan kokaturik. Barnean, kostaldean, batzuk dira handiak, besteak txikiak, eta Rusia adibidez oso handia da. Baina ere, herri asko daude, adibidez, Erresuma Batua edo Espainia. Hemen ikusten duzue planisferio politiko bat. Kanada. Kanadan ingeles eta frantsesez hitz egiten da. Han 23 milioi pertsona gutxi gora bera daude. Hiriburua Ottawa da, eta ibai luzena San Lorenzo ibaia, 3.000 kilometrorekin gutxi gora bera. Eta azkenik, mendi altuena Monte Logan da. Eta hemen, Amerika dago. Kanada dago. Mexiko Ipar Ameriketako hegoaldean dago. Ozeano Barearen eta Ozeano Atlantikoaren golko artean. Iparraldean, Ameriketako iparraldean Estatu Batuak daude. Hegoaldean Guatemala eta Belize. Mexiko hiriburua Mexiko hiria da. Estatu Batuak. Estatu Batuetan ingeleraz hitz egiten da. Estatu Batuen hiriburua Washington da. Washingtonen latitudea 48 gradu eta 45 graduen artean dago. Longitudea berriz 116 gradu eta 124 graduen artean dago. Gutxi gora bera, Ipar Amerikaren erdialdean dago. Eta ibai famatuena Colorado ibaia da. 2.300 kilometroekin gutxi gora bera. Estatu Batuen mendi famatuena Rushmore mendia da. Estatu Batuen 4 presidenteen aurpegiekin. Eta 1.700 kilometro du gutxi gora bera. Hemen ikusten duzu Estatu Batuen kokapena berdez margozurik. Hemen ikusten duzuen eta hemen. Ozeano Indiko munduko hirugarren ozeano handia da. Hartzen du lurraren uraren 10%. Madagaskar, Komores, Seychelles, Maldivas eta Sri Lanka hartzen du. Hemen Amerika dago. Hemen Afrika. Hemen Europa, hemen Asia eta hemen Ozeania. Hemen Ozeano Indikoa dago, eta iparraldean Ozeano Artiko dago. Hegoaldean dago Ozeano Barea, eta bien artean dago Ozeano Atlantikoa. Eta hemen Ozeano Antartikoa. Eta honekin amaitu da gure hitzaldia.